Bizitza osoa daramagu gauza bera, madraka bera entzut, aurreztu etorkizunerako, aurreztu zardakit erretirorako. Eta noski bada hori egin dezaken jendea, baina bada beste jende asko ere alokairua ordaintzarekin edo noizbait etxe bizitza bat erosten saiatzearekin nahikoa duena. Horregatik eman duen beste zeresana Bill Perkins inbertitzailearen Die with Zero filosofiak. Tiponek ideia deseroso bat jartzen du mahai gainean. Bankuan diru askorekin hiltzeak agian esan nahi du urte asko eman dituzula inoiz erabili ez duzun aberastasun bat lortzeko lanean. Eta ez da kontrolik gabe bizitzeaz edo xoxi gabe amaitzeaz ari, Berak bi gauza hauek ondo bereizten ditu. Bereizten du segurtasun koltxoi bat edukitzea aurrezkia bera zure bizitzako helburu nagusi bihurtzearekin. Bere ideiaren arabera diruaren balio aldatu egiten da bizitzako etaparen arabera. Gaztezarenean adibidez, denbora eta osasuna badituzu, baina diru gutxi. Bizitzaren erdian agian dirua baduzu, osasuna ere, baina denbora gutxiago geratzen zaizu. Eta erretiro iristen denean, baliteke biak edukitzea, baina energia gutxiagorekin egotea. Eta denboraia larri. Horregatik proposatzen du dirua modu estrategikoan gastatzea. Adibidez, bidaiatu gorputzak erantzuten duen bitartean. Edo heldua zarenean eta estresak itota bazaude, erosi denbora. Edo seme-alabei lagundu benetan hauek behar dutenean, ez 30 urte barru herentzia moduan. Perkinsek egiten duen galdera ez da zenbat izango duzun hiltzen zarenean. Galdera da, dirua bizitzeko erabiltzen ari zara, ala pilatzeko bakarrik.